Coca-Cola lata bat, Coca-Cola lata bat, baino gehiagote da utopia, baino gehiagote da utopia, baino gehiagote da utopia, baino gehiagote da utopia. Eta gure errepaso hontan, Morau, aipatu gabe zuen utzi Kalamidadiak diskoa, Morau eta Agotak. Bai. Agotak, garai bateko Nafarroko zera haiek, ez? Bueno, gehienbat Nafarroan kokatuak zeuden personaia madarikatuak edo... Enda madarikatua edo, bai. Enda madarikatua. Bai. Zer esan dezakegu disko ni buruz? Hau duk azkena egin duken diskoa, bai, ez? Disko azkena izan duk, 2008. Bai. Eta, bueno, hor ja taldea, Agotak ja taldea, ja, txukalda. Aurreko diskotik ari zen. Aurreko diskotik ari zen, baina ja diskontan nik uste dut horreman ja topea eman genula. Eta hor dago, nik uste dut sonoridade aldetik igual disko guztietan poperoena dek, rockeroena igual disko sendoena neurri batean. Baina badek ja ere garai baten bukaera, ja horre Jesusiek bajistak, bi diskotan garrantzia handia eukizin ez diat aipatu, Beñardo bai, baina gero ja txukaldarekin ja Jesus, Agirre Sarobe, lehentxego ja bihurtu zen jakide ofiziala, eta orduan produzitu zizkin bai aurreko disko eta bai hau. Eta orduan haren inguruan sortu zen kasi Agotak taldea edo haren, bai. Eta orduan ja hirugarren semea lau euki behartzula eta erabakizin ezintzula dena mantendu. Eta orduan ja erabaki genin diskoa grabatzen hasi baino lehen magenekin. Gero ingo genitula, disko atera eta egiten ditugun emanaldi horiek, sorta horiek. 30 edo 40 emanaldi horiek eta gero ja utzi ingo zula taldea. Eta orduan ja erabaki genin, taldea bertan bera ustea. Ez dutearen kontra horrek, ez dut konsolatzen, istripua izan zen oroimena ez dagoken, zuloak utziarren, istripu uniforme duna, istripu uniforme duna. Gogoratzen nola zauritu zuten bala, galdu batekin topo egin omen zuen, istripua izan zen nahi gabeak ez du galdetzen, bizinta egin arren, istripu uniforme dunak, istripu uniforme dunak. Istripu izan ditut ipoia istripu dana, traslado bakoitzeko istripua izan zen ustekabeak ez dakiezen, zuloak utziarren, istripu uniforme duna, istripu uniforme duna, istripu uniforme duna, istripu uniforme duna. Arrainentzako himnoak aipatu behar diagu. Hori uan gaur hona etortzeko aitzakia, baina bidean hortxe gelditu, hortxe ibili gaituk, ez? Bideari begira perretxikoak abar ikusten genituen eta ire disko zarrak eta entzun dizkiagu, baina hau duk ire azken proiektua. Bai. Eta honek ez dik soporte fisikorik, ez? Ez dik. Ze pentsatzen duk, agortu dela ja diskoaren hori? Ez nian nahi ariketa komplikatu egin. Egia deke nik diskoa maite dizkit. Eta horrean, nik uste dut, diskoa berez, ez dala esagertuko. Ez dakidana da diskoa formato egokiedan ni bezalako artista txiki baten musika zabaltzeko. Hori ja beste galdera bada. Agotak eta bukatu zenean,
azkenean berriro ibilbideari buelta bat eman behar nioan, ja badituko 20 piko urte kantari. Ari ezela. Orduan, eta horren egin nioan galdera oso simple banden buruei da, zer nahi diate musika gintzatik. Eta horren, pentsatuz, kontuatu nioan, nahi nintuela kantuak egin. Eta kantuak egiten badituk da, ezagutzera emateko. Eta gero inion, burrengo galdera, eta norbaiti aixola dio, edo aixolako aldio nik egiten dudan horrek. Eta ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Etzeok, orduan, itxaron beharrean, beti bezala musikoak bizi gaituk bakik, diskoaren zikloan. Bueltan, disko bat egin, eta diskoak dauzkarn ondorioen buelta, eta gero berriz beste disko bat egin, eta gero. Orduan dek, nekazaria lurrarekin nola, gu alexi biltzea gaituk, ez da neguan hau, gero, diskoaren bueltan. Eta bestea. Iruditu zitzaidan, idea politia izan zitekela, ze jendeari interesatzea morau zalei. Lehenengo gauza, morau zalei etxeko ateak irekin. Oin arte guk musikariok guretza gordetzen ditugun sormen prozesuaren eta diskoa. Normalean guretza gordetzen ditugun, ideak nondi datuzkigun, zergaitik idatzi dut kantua honi buruz, nondi sortu zait, hau da atzo egin nuen kantua, baina handik astebetea entzun dut eta esan dut, honen moldaketa batzuk behar ditu eta moldaketa hauekin ditut eta hemen dago. Olako zerbait eta, orain ordenagailuarekin eta hori egitea, ez da bat ere, ez garestia, ez da zaila ere. Oso erresa da, harreman oso zuzen aukitzea eta momentuan, bai. Eta irutu zitzaidan, modu bat izan zitzakela. Printzipioz, begiratuz, egon daitekela norbait, interesatzen zaien guzti hori. Besteren bat egon da, nahi ez kontatu ire pelikula, baizik eta nire edia lana bukatuta, entzun, eta listo. Nire edia zinemara joaten dana bezala, nik ez diat ikusi nahi pelikularen 10 bersio, nik ikusi nahi diat bat eta ona. Honi deitu diok arrainentzako himnoak. Zergatik? Hoi nolako ariketa hortan ere, kantuak egiterakoan, iritsi izan momentu bat taldearen zatira idazten dituela kantua, ja taldean nukan buruan. Eta horren talde batekin eta gaina rock talde batekin, gitarra elektrikoa, bajoa, bateria, eta gitarra akustikoarekin, kantuak eskatzen dizute tono bat. Eta orain, ja pentsatu nien, orain libreago egin nahi dizkiak kantuak. Eta bueltatuko nauk neurri batean hasieretara, neurri batean esaten nien autobusetik idatzitako kantua ziala, autobusen ikusitakoak, kantu txikiak egin ditula. Zentzurtan oso egunerokoak izango zirenak eta betikoa Morauren kasuan, ingurua hitz egiten duten kantuak. Eta orduan, himnoak izango dituk, itxengo ditek, baina izango dituk himno txikiak. Eta arrainek nola oso memoria gutxi daukaten. Ingo ditek, himnoa bizi ditek, baina 20 segundotara aztu intzaiek. Orduan?
Orduan, bueno, kantu txiki batzuk, eta nola ez dakidan ere, proiektua zen nolako abentura baden niretzat ere. Ez dioke peri jarri. Bai, urte bete gutxi gora bera. Gutxi gora bera. Gauzak ondo joan ezkero. Eta orduan, baina etzekiat nola joango dan, hain nauke egunerokoarekin gutxi gora bera. Orduan, etzekiat ere, ze nolako iraupen eukiko diken, inoiz himno izatera pasako dian, arrainentzako himno izatetik pasako dian, ez, baina ez deke, bai. Datorren bezala. Bai. Sentitzen eta egiten duken prozesu hori, simpleki, nuk ireki lehioa, eta nahi duenak ikusi. Bai, eta gainera, ateak ireki jendearen ekarpena jasotzeko. Eta orduan izugarri estimatzen dizkia, jendeak bidaltzen dizkidan gauzak. Bai. Ba, gustatu zait, jendea ez deko sartzen esatera, hau etzai da gustatzen edo. Bai, eta gainera jendearen parte hartzea bultzatzea ez dek erresa. Baina orain, eta hori egia deke, diskoarekin bakik, azken arte, disko atera arte eta ja dendan ikusi arte, eta lehenengo badaukak ire impresioa, badaukak ire ezagunen impresioa, badaukak ire diskotxekoen impresioa, baina falta zaik jendearen feedbacka. Bai. Baina hain ez, hain kantuak egin ala, ja badaukak. Ja, erantzun batzu jasotze dizkiet. Eta orduan, horrek asko baliodik. Ze beste arrazoi bat guzti hau egiteko guan, nire burua motibatzea berrizea kantuak idazteko, ze oso alperra nauk. Zure izena aztu bazaio nire oparia galdu baduzu soinekoaren ekajeta leiopeak lo daudenez eta jendea begira berdin dio gitarra baten esango zukeena beraz berdin dio beraz berdin dio beraz berdin dio beraz berdin dio gitarra baten esango zukeena moskorrak ikar ondoren zukinak ordatzea beraz berdin dio beraz berdin dio beraz berdin dio beraz berdin dio oso lotxatua nago. Bueno, lotxatua, larritua, kezkatua, pixka bat aserre. Hasieran persona bat etorri zen, eta bale, entzun nion, eta kitxo. Gero bigarren bat, kontu berarekin. Bale, ja, larritzen hasi nintzen. Baina hirugarrena etorri zitzaidanean esanez, nire kantu berritan. Silvio Rodríguezen hartzen ari nintzela, Silvio Rodríguezen antza, ulertuko duzuenez, kezkak bum egin zidan barruan. Coca-Cola lata bat baino gehiago da utopia baino gehiago da utopia